Ongi etorri ikusentzule lagunok Bizkaiko 46. herriarteko txapelketako finalera. 23 urte geroago Bilboko Deportibo pilotalekuak eskuzko herriarteko finala hartuko du eta aurtengoa gainera 5. izango da. 1992an izan zen azkenekoa hemen Ortuellak irabazi zion pilotaleku honetan bertan Abadinori urte hartako herriarteko finala. Aurten Markinak eta Lemoak neurtuko dituzte indarrak. Markinak 7. finala du eta azken urteetan Gernikarekin batera herri hauxe izan da txapelketa honetan, lehiaketa honetan gehien nabarmendu dena eta 3 txapel irabaziak ditu esan bezala azken 3 urte hauetan. Lemoak berriz eta hau da harrigarria aurrenekoz jokatuko du finala eta pentsa orain arteko posturik onena 1995koa da, 4. ez da inoiz podiumean izan eta aurten bai sekulako talde osatu dute eta hementxe dira Lemoarrak Markinarren aurka. Carmelo Ariznabarreta, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Tira ba, Markina eta Lemoa iaz oso pelotaleku berezian izan ginen, Elorrion, plaza irekian, lege zaharreko partida hartan, Gernika eta Markina nor baino nor gehiago, Gernika txapeldun, Markinak berriz ere hementxe du aukera eta emanaldiaren hasieran Arestin esan dudana, Lemoa harrigarria palmaresa aztertuta, baina behar bada taldeak eta aurkeztu zituztenean ez horren beste. Ez, Markina aspaldia daramatze urte asko talde hona izaten, urtero talde hona osatzen dabe. Bikote guztiek ondo landutakoa dira eta orain arte ere batez be Lemoak izan dute pelotari bikainak, baina askotan talde lana hor falta izan da, pelotari 2-3 onak, baina gero hemen kategori guztietan bikoteak lehiakorreokin behar direz, da nik uste final honetan ere ilusio asko etorri dire, baina nik uste aurretik momentuz gaurkoan ere Markinarra bikoteak askoz bobeto osatua daukate eta Lemoarra batez be kategoria bakoitzean badoka holan pelotari bikain bat, baina uste dut bere lagunez hainbeste ez duela laguntzeko prest egoteko modun da nik uste Markinarra kategoria guztietan bikoteak oso landutakoak eta ondo jarritakoak dira, ez? 3 partida dira jakina, lehenik kadete mailakoak eta dagoeneko 4 pilotariak epaileekin batera kantxan dituzu eta aurkeztu berri ditugu gainera. Ondoren juvenil mailako partida izango da eta bukatzeko maila nagusikoa gertaliteke 3. finala erabakita egotea. Hori ikusiko dugu, banaka joan gaitezen. Hor dituzue 4 pilotariak, gorriz Markinarrak, Josu Agirre Amailoa aurrelaria, bietan txikiena eta atzelaria Aimar Ibarloza. Hain zuzen ere iaz Elorrion jokatu zuten 2 mutilak eta hain zuzen ere Markinak lortu zuen puntu bakarra 2 mutil hauen bitartez lortu zuen eta Lemoan aurrelari Josu Aurrekoetxea, atzelari Julen Bengoetxea. 15 urte 2 Markinarrek, 16 urte zahartxeagoak dira Lemoako 2 mutilek. Lehen urtean esan gendu nola Markinarrak pilotari bikaina izela biak. Orduan infantia ziran da erakusten zuen eure maila oso ona zala. Batez be, Aimar atxelaria orduan gorakada hundi eman zuen alturaz da apurbet bigunda ibilten zan, baina urte honetaz gogortu idala asko eta ondino 15 urte pentsa ondino zenbat alduen indartu eta zen nolako pilotari aldan izan da hor ikusten da, Markinarrak lehen urtean infantia izan da maila hona eman zuten, aurten kadetea ondino lehenen urtekoak eta nik uste bikote oso ona dela eta bitxek ondo konpontzen dira, Beste aldetik, Arrizabalaga izan lege kadete zuen Bizkaia mailan pelotarik indartzuena, baina gaurkoan lan izugarri izan egin beharko duela, baliteke lagun aldetik ez tegola besteko mailik eta gertatu lehike nahi eta bere igual indartzu izatea Markinarra bizen artien partidu hau aurrera atatzea.
Hemen dituzue Markinako bi mutilak, iaz infantiletan, kadete lehen mailako dira, goiko mailetan Markinak mailari euste baldin badio, pentsa, bi kadete hauek, datorren urtean oraindik ere kadete izan da beste urte batekin, egiteko daude mutila dira, zer nolako maila eman dezaketen. Bai, alase da, bai. Datorren urterako be Markina talde izugarria, ez? Baina txut, gero juvenil mailan ere, pilotari Bizkaiko bikainetarakoa daukat ere, biak Bizkaia ordezkatu dute Grauneko txapelketan, juvenil mailan, da bai, daukate gainera suplente honak ere, nik uste maila handiko eskola dela, eta lana onda egiten da bela ikusten da, eta pilotari hau dator urtean zuizun bezala, ondino berriro kadeten egongo diesela, eta gorkoan ere, nik uste aukera daukatela gorbe partidua aurrera atatera, nahi eta aurrien aurrekoetzea eukitea, ez? Oraintxe hasiko da lehen da biziko partida, final handiko lehenengo neurketa da, 2 hilabeteko lehiaren ondoren, aurreneko sake urdin, Josu Aurrekoetxeak atera du, ezkerrez erantzun Ibarlozak, ondo erantzun ere. Oso ondo. Bengoetxeak atzera, mutil txikia da, Bengoetxea. Indartsu Aurrekoetxeak, berak agindu nahi du, zazpiterritik eutsi. Aimarrek. Oso ondo, Aimarre gainera azkenengo losak horre frontiz guztia aprobetzetan, ikusten da ondo gazatzen duela, eta hori mutilpuzka horrek sortzea markillo gehiago hartu ezkero, nik uste pelotari atxelari hon bat izateko aukera degola. Ja lehen gurtian elorri zuen konturatu ginela, baina gero eta, ikusten da bidea ondo daramala egiten, da gero autu beto da bielaz. Bote okersamarra egin dio Josu Agirre Amailoari, agintzen ari zen hor, larriantzean zebilen Julen Bengoetxea, baina berriz ere Aurrekoetxea agintzeko moduan da, ezker hormaren bila. Aimarrek eutsi, arro pilota dena aprobetxatuta. Julen, pilota jaitsi atzera. Josuk, ezkerrez, osta eraman du, pilota ireki ondo, moztu egindu Aurrekoetxeak, Aurrekoetxea berriz ere, Sotamanoz orain atzera. Josu, tanto luzea, nekagarria, finala eta partida hasteko. Ezkerrez orain, eraman hori ere. Bengoetxeak, zabaletik, ez du behar adina gozatu Aimarrek. Josu sartu da jokoan, Josu sartu nahi zuen jokoan, baina ezkerrez ez du asmatu, aurreneko tantoa urbinek lortu dute beraz, partida gogorra hasi da. Bai, partido gorra, tanto gorra, badakite lehenengotan eutzi biko dela partidua, eta Josuk horre momentuz indarraz da justu dabil, ondino ez dau pelotari oso egina, baina oso pelotaria da, eta aurrekoetzea aldiz indartsuagoa da, nik uste Josuk eutziko diola, eta partidu aurrera doien bitartean, Aurrekoetxea belangila okingo deu egiteko, eta ikuskoa berre azkenen arte indartzu heltzen dan. Bi Josu ditugu, besteak atera du. Josu Aurrekoetxeak, Sotamanoz erantzun dio Agirre Amailoak, berriz ere Agirre Amailoa, ozta jarrin nahirik, baina hori ere ezin orain eskuinez, pilota behera bota du, bigarren tantoa Lemoako mutilek. Horre airean sartu da sake, eta oso ausarta da. Lehen urtean Belorrizon sartu zen askotan. Hori pelotean ikuste Aimarrerako izteko moduen zegoelaz, Aimarrek horre ondo jarrita zegoen, da atzetik zetorren, da, momentuz, Lemoarrak aurretik. 2 huts, bado Aurrekoetxea. Indartsu atera du, ezker hormatik ondo irten zaio Aimarri. Josu Aurrekoetxea Julen utzi dio. Bosterritik atzera, Aimarrek, Julen. Eta hori gora joan zaio, ezker horma ukitu du aurrena pilotak, baina gero frontisean gora joan da pilota. Bat eta bi, hemen ikusiko dugu berriro. Badiruri Markinarrak pelota horrekin jarraituko da bela. Nik uste pelota proposa dela, oso polita. Momentuz ikusi dan pelota oso egokia dela, eta frontontako politia dela hori pelotea. Pello Uriona Barrenetxea da Markinakoen entrenatzaile.
Eta Aitor Erauskin, Lemoakoena. Ezkerrez ireki, Boleaz ondo. Aurreko etxea, hortxe aukera, nahiko behartuta hala ere, irekitzen saiatu da, ederki, barruan da, eraman. Bai, Bengoetxeak ez. Ez du eramaterik izan, azkenean Jule asko behartu du, oso ireki du pilota. Bai, indartzu gainera, Daukan guztia eman dio, eta ondo, indartzu gainera, Hor ondo jarri ezinik ibili da, eta begira nola ireki duen, bikain, ezkerka da, ederra izan da. Bai, askarra gainera, eta oso ondo, Eta pilotak irentzi egin du Jule Bengoetxea, ez du eramaterik izan, Bina. Josu Agirre Amailoak sakea. Sake luzea. Eraman Julenek. Aimar. Boleaz, aurreko etxea. Ezkerrez orain Aimar. Julen. Aurrelaria sartuko da jokoa, sartu da aurrelari Gorriaz, Otamanoz, eutxi Josu, orain Boleaz, Josu aurreko etxea. Eskatu eta Aimarrek eraman. Behar adina gozatu gabe, baina zabalera bota du Josu aurreko etxeak eta eutxi, eta hori bera, oker askotxo, zeu partida bat ere txukun hasi, tanto gogorrak bai, baina bost tanto hauetatik galdutakoak. Ia denak aurrekoak enduta, aurrekoa egia esan, asko behartu behitu Julen, eta ura egindako zateman liteke, baina gainerakoan. Bai, gainera, bera, Bengoetxeak nik uste gaur, bera, urdurien bera ongo dala, badaki honen ezagutzen duz ja pelotari hau esalako nolako maila dokaten, da, bera badaki honen mailara ondino ez dala egatzen, da batez beha galdu ditu pelota batzu, da gero igual urdurio jarriko da, eta, markinarrak noski, gaur hor bilatuko da Bengoetxean lekura jongo da bie botatzea, eta aurreko etxea, oin bezala, lagundu hor airean arituko da, baina ez da erresa ebiltea, da ez dakite azkenen arte, eutziko da bien. Bi eta huts aurreratu dira Lemoakoak, baina argi eta garbi agintzen ari dira Gorriak, eta lana gogotik egin beharren izango da atzelariari laguntze aldera Josu aurreko etxea, eta aprobetxatu, eskura datozkionak aprobetxatu, hortxe egin duen bezala. Bai, aurreko pelotaka da ona izan da, bastartu indugu ondo hemen lau kuadrora, Aimarrek entregatu eta ondo zabaldu dago, Josu hor askarrebilida, heldu da pelotara, baina ezin buenai. Gantxo ederra, Josu aurreko etxeak. Bikote honetan berak hartu beharko du erantzukizuna. Alduen neurrian atzelariari lagunduta, baina horrek zera esan nahi du askotan, Carmelo, bere lekutik atera ibili behar duela eta lantxarrak izaten dira horiek. Bai, hori da, eta ezin da egon itxaroten peloton batera, edo zein pelotara sartuko da, eta askotan aina proposak ez dizena sartu biko da, eta, Nini aldiz, Aimarrek jauziak hori pelota, eskubi hona degoz, baina oingoan pizkate ganera etorri dako eta ezin altzeu. Hunde eman dio, Bengoetxeak horre, indartzu, ez dugu osatu, baina abiedura eman dio eta eskenien peloti ganera. Aimarrek ez du eramaterik izan, berriz ere urdinak aurretik, 4-3. Josu aurreko etxeak aterako du. Atera du, indartzu eta laburrantzean Sotamanoz erantzun dio Josu Agirre Amailoak, eta Julenen eskuinka da orain. Aimar. Eta hor, lehen esan dugu, langintza txarrak hartuko dituela Josu aurreko etxeak. Hor Boleaz saiatu da, baina lekutara bota du pilota. Huts egin du, zaio pilota eskuan ondo sartu eta berriz ere berdin. Lan txarra dago gaurkoan, ez? Gainera, momentuz fresko da, eta, partiu gortzen danean, gero ja, ez da erresa ja nekatu eta zauzenean, golpe horiek ondo ematea, eta, ikusko da berre zelan duien partidua. Eta bero dago, hemen, bero handia, bero handia, hori da. Bero handia dute egoteko ere alaxe dago, eta hor aritzeko pentsa. Aimarrek atzera. Boleaz, eutxi baino gehiago. Josuk, orain txokoan utzi du, iritsi egindala ere beste Josu Agirre Amailoa. Aimarrek eskatu eskuinez atzera.
Pilotari luzeagoa da, Julen baino gehiago astintzen du pilota, eraman Julenek, aukera eta behera. Utz egin du Josu Agirre Amailoak, ez du aprobetxatu aukera hori, tanto urdin beraz, 5-4. Ausarta da, ez? Lehen urtean Elorrizun ikusi gendun, ausarta dela. Horkoan agian ez du behar enbeste arrezgatu, badakigu hor partidu non dauen. Baina jakinik, bera airean eta normalean gustora eta ondo sartuko zen, konfiantza eskunda eta bengoan, suerte txarrez, txapapera, ez? Nik uste aukera degola pelota errezaguara eta sartzeako, eta horkoan, Bengoetxeari lan inezkero lehenengotan, bigarren partetik aurrera nik uste orduen okingo dauela pelota gehiago aire zibilteko, ez? Oso ondo, Josu, Aurrekoetxea. Airez erantzun dio sakeari Agirre Amailoak, eskura etorri zaio pilota, eta ona, berriz ikusita. Oso ondo, ez? Gainera gaur holan ibilibiko da, ez? Bere jokureko behonan ondo etorriko jako, askotan pelotari indartzua eta langile da, baina askotan langilea eta tanto amaitzen da, ez da askotan hau sartzen da gaurkoan, horretako ondo etorriko jako partidu dauz, gaur derrigorrez sake ondoren, airera junbi da, eta gainera ikusi da ondo sartzen dela, eta olakoa gehiagotan junbi da. Aurrekoetxeak sakea. Lemo aurretik, 6-4. Boleaz erantzun dio Agirre Amailoak. Ederki moztu du pilota hori Aurrekoetxeak, eraman, boleaz orain, berriz ere Aurrekoetxea iriki nahirik. Eskatu eta atzera. Aimar Ibarlozak, eta hori ere gora, Julen Bengoetxeak. Josuk markinarra nik uste laseo ibiliko dala gaurkoan, atxera bentsat itxe Aimarri pelota gitxo, eta ikusten daia peloti atxera eta horrenean erreza egiten dabela markinarra tanto, ez? Aurrekoetxea hori arriskutxua da, nahi eta hori Josu beren kontra nahi izan da gainera pelotari bikaina horretako baina gaurkoan nik uste pare bat aldi zaitu eskero urrengoan Aimarri itxi behar dio pelotia, Aimarri luze da, pelotari luzea da, eta ikusten da Bengoetxea ja nahikotxo ja galdu dutela, eta hor dagoela horko partidua, ez? Behar bada hori esango ziren Pello Uriona Barrenetxeak. Burua erabili behar da partidu honetan. Aldean undagoen ikusi eta ara jokatu. Hortxe du aukera Aimarrek. Ez du gozatu. Aurrekoetxeak eutsi. Agirre Amailoa. Ezkerrez jarriko da Aurrekoetxea. Baita Agirre Amailoa ere. Pilota barurantza. Eskuinez orain Agirre Amailoa atzera. Julen Bengoetxea, lehen biziko pilotak adatu tanto honetan. Aimar. Mozten saiatu da, ez dizerrekin pilota horri hor suerte ere izan du. Aurrekoetxeak, bolea zorain. Agirre Amailoa, eutsi Julenek. Aimar. Begira, noraino. Lan handien beharko dugu gaur, Aimarrek ez da asko gozatzen gaurkoan, Ondo dabil, baina aukerako pelotako hor lau kuadran okindoz pelotak ez du lortu oin hobetotxo, ez du lortu Aurrekoetxea ganetik pasatzea. Normalan Aurrekoetxea iren sartzen da, baina Aimarrek ondo gozatu eskero, ez zuan aukerarik izango, ez? Gozakaiz dabil, bai. Bai, ez du galtzaile, baina ez du beradegone normalen gehiago gozatzen da pelotea, ez? Orduko aukera, Ederra, bikaina orain Josu Agirre Amailoak. Nola joan den pilota horren bila, eta gantxo eder horrekin 6. tantoa egin du, eta 6an berdin. Bai, horretik ez hau zuten alen, ez? Nik uste markinarra gukera gehiago dagoela airan sartzeako. Onona dekona ontxe bezala zehatxetik horrela junezkero, bera ondo sartzen da, eta aukerakoak aprobetxatu, eta bestela jarraitu lanean, da gero ondo dekoenean, gaur oingoan bezala, gogotzu eta gantxo bikaina. Atera du Josu Agirre Amailoak eta tantoa, oraingo honetan sake 3 eta utzeko partziala, 4 eta 6 galtzen ari ziren markinakoak, 7 eta 6 irabazten orain. Erdi-erdiko sakea zen, baina eutsi ezein Julen Bengoetxeak. Bainoengoan erdira eta Aurrekoetxeak aireak ez hartzeako, eta ikusi da ez. Pelotie paseu eskero ja zazpitik, hau betxarra izango da. Eskuine jarri hau eraman, ezker hormatik ondo etorri zaio pilota.
Aurreko etxea. Ibarloza eta huts. Joan be peloti ganera. Afronto honetan peloti nahiko txubilten da, eta nik uste ingoan be lar eganien egoten da, ez? Apurbe tatxeratxo hau, be pelotia gorputzea sartu zaio, ez? Aurrekoan beste gozatu, baina bintzat buena indeu, eta ingoan aldiz, baina txapapera. Eta atxedentxoa orain, pilota aldatuko dutelako urdinek. Euren botileroarekin, Aitor Erauskinekin, eta hemen bien bitartean, Markinakoak, Pello, Uriona Barrenetxearekin. Orain arteko zantuetako batzuk, bien bitartean. Eta Carmelo, Bilboko Deportibo historikoa, berritzelanak, aurki esan digutenez, azaroan edo hasiko dira, 54 metrora ez da iristen, pilotaleko 53 metro pasatxo ditu, 40 metrora ingatzeko asmoarekin, beraz azarotik aurrera berritzelanak izango dira, padelpistaren bat ere egin behar omen dute, gero armaileak ere aldatu bai, goiko aldea behintzat, eta tira, itxura aldatu, eta omenaldi moduan edo, herri arteko finala berriz ere ona ekarri, 23 urteren ondoren. Bai, alaxe da, ez? Jakina frontoi omen nontan zenbat pilotari bikaina pasatu da bez, batez be herramienta maila hortan, kategoria hortan, da, bueno, bai, badakigu ja horten klub pribatu izan eskero, hainbat eta hainbat baski dauzamen apunteta, eta, claro, hemen dauzen metro guztiek ez dabiz erabiltzen, ja, lehengo garaikoak palara aritzen ziren, baina aspaldia, bueno, ontxe ari diren baskidek eta gehiago ja fronten iza, eta padela, eta olako kiroletan ari dira, eta, claro, frontoi hemen metro asko dauze ez dabizela erabiltzen, da orduen, bai, laburtuko dabe, gradak eta kenduko dabe, padel pistak hainbat, eta, bueno, ludoteka, eta, bueno, hemen metro asko eta asko dauze aprobetxetako, eta esan diguten lez, Klub Deportiboko baskidea, bueno, erabaki hori hartu dabe, beste kirol mailarako edo beste kirol arloko beste instalazio batzurako prestatzea, ez? Bai, alperri galtzea ere, hori baita, alperri galtzea, eta gaur egun gainera, hain eskerroneko kirol berriantzeko hauek etorri zaizkigu, padelak direla eta ez direla, osagarri direnak, edo da bentsat, eta... Hori da, bai. Pentsa hemen uste 10.000 baski dauzela, eta lehen palara 4 bakarrik joatzen zagen, eta orduen, bueno, baskide asko, uste dut beste hemen frontoi azpien piztinak eta beste frontoi txikibi dauzela, hemen metro asko dauz aprobetzetako eta baskide asko daude bai, da orduan, uste dabe, pista gehiago behar dabela bai padel da beste kiroletarako, eta, frontoi hau horretako hori badeko, ez, metro asko, leku asko, gauzak aprobetzetako, ez. 15. tantoa jokoan. Zaztian berdinduta ditugu Markina eta Lemoa. Eraman aurreko etxeak eskatu Aimarrek eta atzera. Osta barruan, nola frontisean, ala ezkeran paretan ere. Berriz ere Aimar. Ezker hormaren bila. Julenek Eraman. Ez du behar adina ireki. Agirre Amailoak, beste aukera bat, Josu Agirre Amailoak atzera orain. Ezkerrez, ondo atera du pilota Julen Bengoetxeak. Agirre Amailoa, moztu. Aurreko etxeak gora. Kendu nahirik, pilota atzeratzen saiatu da, baina Ezker Hormaio eta zuzen joan da goiko koltsoira, 8 eta 7 Markina aurretik berriz ere. Markinarak agintzen, tantu guztietan. Josu horreko etxea lan asko egiten, baina oin be, buena itean barik, nahi zuen berriro ia lortzen bazuen agindu tantuan, da larre motxo eta gora juniako, ez? Ez da bat ere erreza hola gaitzea. Baina, basekien bera, gaurko partidua esan izango zen. Agirre Amailoa sakea, Zabalera pelota txarra du Julenek eta tanto, sakez bigarrena. Hau intentzio guztiarekin ez ustean harrapatu du Julen Bengoetxea, ez du eramaterik izan, 9 eta 7 Markina orain arte izan duen alderik handiena. Aurreko tantutan ikusi da erdira eta dauela gehien bat aurreko etxean aireak entzeako, baina ingoan aldiz gainera tantu itera jundaz, ondo atara duna Zabaleko marrara eta sake bikaina, ez?
Berriz ere bai, ez da ba erreza, Ez. Gehien bat aurreko etxean airea kentziko, ez? Aurreko etxea bolea indartua dago, eta askotan etorten jakon errestua ganiera, eta orduen, nahiago du atzelariagiak errestatzen dauen botera, ez? Hobeto mugitzen pilota orain, Bai. Aimar, eta pilota zabalera aurreko etxea kontrakantxara bota du, 10-6, azken bitanto hauetan, hobeto ikusi dut Aimar Ibarloza. Bai. Oin ere moztu du, mugitzeko behingo etxeari hemen tranquilez egoteko 8. kuadroan, da bai. Hobetotxo da, bai. Aurrenik luzatu egin du, pilotakada gozo-gozoa, gero moztu, Julen batera eta bestera. Eta batez behia pelotara jartzen hobeto, ja neurria hobetotxo hartun edo, nik uste atxerotxo jartzen dela, ja oin hobetotxo da peloti eskuen sartzean, da orduen mugitzeko pelotia behar errezau, ez? Lekuen hartu eskero. 10-7 irutantoren aldea. Alakorik ez da izan, partida osoan, atera du. Agirre Amailoak, eraman airez aurreko etxeak, Aimar, haze pilotakada, bikain orain. Bederatzian jarri du, Julenek eramango aldu, ez du eramaterik izan. 11. Atxeen horrek mesede galante egin dio Aimarri, era bat aldatu da. On ja gozatu du pelotea, berandekon pelotakada hori ja oingoan aprobetsatu du. Lekuen jarri du peloti eta ondo hartu du eta bitu noraino jarri duen, ez? Pentsa 15 urteko muti baino ez dela eta noraino bota duen peloti, ez? Askatu da, itxura danez, Aimar Ibarloza eta orain nabarmen agintzen ari da. Sakearekin asmatzen Agirre Amailoa, begira nondi sartu behar izan duen airez, nahikoa egin du. Aimarrek atzera, eskuinez jarri da Julen, keinu, Aimar, moztu berriz ere, nola mugitzen duen. Bien erdira pilota, eraman aurreko etxeak aukerakoa du, barruti barrura, iritsi egin da aurreko etxea eta atzera. Oin ere eskarra zondo, gozatu da. Agintzen ari dira, markinako mutilak. Aimar Ibarloza. Ezkerrez, eraman Julenek. Agirre Amailoa. Lautarritik eutsi, aurreko etxeak. Aimar. Boleaz, aurreko etxea. Jokoa nahasi nahirik. Julen. Ezker hormaren bila ondo, baina ederki atera du Aimarrek. Julen berriz ere. Agirre Amailoa. Aurreko etxeak, Boleaz. Aimar. Moztu. Ezkerrez eraman, aurreko etxeak. Ezkerrez ireki. Agirre Amailoak eta asko behartu Julen eta tanto. Oso ondo. Bai, partidua tankera bartu du ja. Markinarrak agintzen dabe tanto guztie. Bengoetxea lan handia berentzako, beren mailarako hau partidu gortxu da. Da Markinarra tranquil, ikusite aurreko etxean aireak endu eskero bolea hori be, erreze agintuko da bela, eta aurreko etxea be, boleaz luzatzen du tantoa, mantentzen du biziri tantoa, baina ez du lortzen minik egitea, ez bolea horrekin ere, ez da erreza, nahiko egiten dugu laguntzea arren bengoetxeari, eta Markinarra, lasai ez, oin eskerka da zerueta da. Bai, 5 eta utzeko partziala zeramaten gorriek, baina orain lekutara bota du pilota Aimar Ibarlozak. Ezkerrez, pilota katigatu eta zuzenean kanpora joan da. 9 eta 12 behar bada hasieratik. Ikusi dugu, Carmelo, Markinarrek aginduko zutela, oker batzuk egin dituzte beraiek, behar bada Agirre Amailoa zertxo bat itxutu ere eginda aurrean, baina Aimar asentatu denean, eta beste alde, Agirre Amailoak berari pilota gutzi eta bera ere atzera jokatzen hasi denean, ikuste dut hortik aurrera bai, aldetxo egiten hasi direla, jokoan nabarmen nagusitzen hasi direla. Helenengotan ere Agirre Amailoak, laren rede da igual aurreko etxeakin, aurreko joko hortan, da nik uste sartu bida bat edo bi pelota, eta gero aukerako pelota, hiru kuadroko pelota botera eta itxi Aimarreri agintzeko, eta orduen gero atxetik aurrera juneskero, bera artista da tanto amaitzen, da nik uste hori behar duela, Luisminka sake aprobetsatu eta aukerakoa bakarrik sartu pelotan, bestela ikusten da Aimarrek askoz begio dala bengoetxea baino,
Da horreko etxea, bai, lagundu egiten dugu, baina eskesta ez da bat erresa minik egitea, hemen 4-5 kuadrotik aire sartzean poleaz. Da orduen, bueno, nik uste Markinarrek ondo daramate partidua, oin gainera uste hoia lasaitu direla, badakit eze joko inbar dabe, da, bueno, oin indagoela guakatza Aimarrek, bestela ez dut ikusten aukerarik lemuarrak tantua egiteko, ez? Akatzek ez bazulko ingo Markinarra nik uste partidu txue, poliki ja tankera gorri hartuko dagoela, ez? Lanaren erdiak eginda daude Markinarrak, baina oraindik asko falta zaio partidari eta musua gorrituta esan dizuegu, bero dagoela hemen. Bai. Eta partida luzatzen baldin bada, asko sufrituko dute, batez ere mutil gazte hauek. Bai, ontxe Josuk sake saber, lortu beharko du tantu batzuk edo bentsat sake bueltan edo, bestela gorri berriro sake hartu eskero, oso ona eman errespan, Sake bikaina zen, arrestoa ere ona, ia engainatu du, bere burua lurrera botata eraman Agirre Amailoak, Zabalera tanto ederki, oso ondo Josu. Bai, hori aprobetsatu behar duen, ez? Sake edo sake buelta segiduen tanto itera jonbida, Arrastan eraman du pilota hori Agirre Amailoak eta Txokoti Zabalera, zuloan nuntzegoan ikusi, eta pilota antxe jarri du. Josu aurreko etxeak horrelako batzu behar ditu. 10 eta 12. Eta sakearekin asmatzea ezinbestekoa izango du. Lehen dabiziko jokaldiarekin hasi behar du min egiten. Sake luzea. Ezkerrez jarri da Aimar. Eraman ozta. Agirre Amailoa, ez zer egin pilota horri, orain bai, ireki, eta tanto, oso ondo etzen erreza. Esan erreza, Agirre Amailoa uste otor ez duela aprobetsatu, nahi zuen pasatu ganetik, baina ez dugu asmatu, pelota esker horrekin, da horrokin dugu aukeria libratzeko. Da dana deukan guzti ematera junda, baina ez dugu osatu eskuen, da horre preso geratu da txokoan, ez? Horre indarka ibili beharrik, nahitek itxutxo jo, lortu behar dugu aurreko etxeari ganetik pasatzie, eurek agintzeko, ez? 10 eta 12. 12 eta 7 aurreratu dira Markinako mutilak. Azken 3 tantoa Gurdin, 2 tantora inguratu dira beraz. Eskuinez erantzun dio orain sake horri Aimarrek. Berriz ere irekitzen saiatu da Josu aurreko etxea, baina hau kontrakantxara bota du eta hortxe amaitu da Lemoakoen bolada ona. Hor behien hartu du eta beti gora eman du, da orduen kanpora juñako. Hori zanin barzun joko haua, lehen bailen arrezgatu, segero pelotean, Markinarra poliki gehiago izango ziren, da uste dut lortu dagoela bentsa tartea laburtzea, eta horre murriztu dugu 10 arte, eta 12 jundiz, da ontsi de ondino partidu bizi dago. Markagailuan aldea laburtu batetik, joera aldatu ere bai, baina orain sake errematean bikain Josu Agirre Amailoa. Doi eramandu pilota Julenek, hemen ikusiko dugu. Ondo junda, Bila joan da, eta txapagaineko zoragarria. Eta berriz ere 4 tantoren aldea, bosteko ere izan dute aurretik. 14 eta 10. Hau sake errematean egin du, baina tanto luzeagoa gehiago lantzen dute talde, tantoa gorriek bai baitakite aldea hor dutela, eta Josu aurreko etxea hilido bizi jokatzen ari da. Eta orain sakez, eta berriz ere 5 tanto. Lehen hausteko zorian ziren, Aimarren oker batek ekarri du nolabait ere urdinen erreakzioa, eta berriz ere 5 tanto, baina partida aurrera, 15 eta 10ean gara. Normalean partidu hau akatzaskoin berdade gorrizek ez atateko, Horreko etxea badabil, dakun guztia ematen, bengo etxeak ere, baina, ikusten da, amenatxetik ez da erreza pelotan egitea, eta ondino honek gaztiok gorputze ingabe eta, kosta pelota gona altzatzea, ez? Orain ez da ondo jarri pilota horretara, baina aurreko etxeak utz egin du aukerako pilota, barruti barrura, txokoti txokora jokaldi egiten saiatu da, baina txapak salatu du, dena aldez duela. Asmatu du gainera jokaldia hori zala, baina, da tanto izango zen, baina,
txapara jodeu eta amorroa handia zenoski. Jakinik aukera gitxi dekola, da ez du aprobetsatu, ez? Orain arteko alderik handiena, 6 tantoz goitik, Markinarrak. 16 eta 10 aurreneko puntua hurbildute. Hurbilago behintzat, atera du Agirre Amailoak, boleaz erantzun aurreko etxeak, Aimarri utzi dio, Josu Agirre Amailoak atzera, Aimar Ibarlozak, eraman Julenek, Aimar, bien erdira orain ere, lekutik atera eta Josu aurreko etxea, atzera Aimarrek, boleaz atzelariari lagundu nahirik, Agirre Amailoak utz, tira bat. Ba, aurreko etxea boleara ematen dio indarra eta nik uste horre lehen be jarria gauza bera gertatu da, horra Aimarrek egon bida pelota horietara. Horre pelotiak luze diez aurrelari batentzako. Azkein atzea askazatoz da Aimarre posu bat emon eskero peloti eskuen okingo zuen da gainera atzetik dator da zuen arazok izango, ez? Horre normalien horre boleakada guztiek Aimarrek eskatu bideuz, aurreko etxea luze ematen du bolea eta peloti lauterri dator. Da errez etorko jakon berari eskure, da agian ba, bueno, Josuri, azkenien atxeaz gatorri bida, ondino ez da pelotari indartxu ere, eta peloti gani datorren nien ez da erreza ganetik entzea, ez? Horre pelotan ikuste Aimarrek eskatu eskero, ba, zuan arazok izango. Aitor Erauskinen esanak, adi-adi entzuten, bi mutilak, Josu aurreko etxea eta Julen bengo etxea. 11 eta 16. Honen aurretik Josu sakea hartu duenean, 3 tanto egin ditu. Jarraian eta Lemoakoek horrelako zerbait behar dute. Bestela joan egingo zaie partida. Eraman, Aimarrek, Josu aurreko etxea. Ezkerrez jarri eta arro-arro ondo eraman du. Agirre Amailoak. Aimar Ibarloza. Aurreko etxea. Aimar, eta huts. Bai. Ezkerrez lurrera bota du pilota. Aimar Ibarlozak beraz 4 tantora inguratu dira, 12 eta 16. Bai, horre jauziako lurrera pelotie. Ba, bueno, bizitza pizkat ari dira ematen Lemoako, Unbe 4 tanture eta saki urdin da kontuz. Gehiago direla badakite, baina markagailua ez dutzen baldin bada hor beste ezaugarri batzuk ere jokoan sartzen dira. Puntuaren garrantzia, ustez irabazi behartzen nuen partida edo... Da horrekotxea beha esprintxe asko, txapelketatan, da partidu horra joatut eta gorantza jongo da, astiro. Olea indarzo. Horrek Aimarren nagusi, horre pelota guztiek Aimarren egizin bidez. Nahiko suerte izan du horra Aimarrek, orain ezkerrez. Atera hori ere, Josu... Ona, ez, txapie, bai. Txapara joan zaio. Zabaleko arrastoa justo jodeu, bestela ondo jotakoa eta indartzu, Bikaina zen ba. Bai. Era bat gainditua zuen Josu Agirre Amailoa, baina bi erremate erabakigarri behar bada. Hau, oraindik ez da amaitu, baina gogoan izango dituena gaurretik antxokoan, txapara, eta orain Zabalean berriz ere, txapa. Bai. 17 eta 12. Atera du Agirre Amailoak, bolea zerantzun aurreko etxeak. Airez, jarri ezin, Agirre Amailoa. Horre pelotan, Aimarren adi. Eta tanto izango da. Horre ez da bizondo joatzen. Pentsa Agirre Amailoa sake inezkero, juten da bire, da gero bueltatu bida laure sake bueltan boleara. Horre pelota beti diez atzelarinak. Eskuko pelota diez Aimarrentako, da gero komediak, ez? Noso ondo, Josu. Zein ondo bildu duen pilota. Horre artista horretan. Auterdi barrun da ondo dabil horre eta, baina aurreko etxean bolea guztiek, frontiz erditi datozen guztiek, Aimarrek tranquile hon bide hor lauen, da eskatu, da dominetoko pelota diez errezak. 13 eta 17. Josu aurreko etxea. Luze atera du. Eskuinez, eraman Aimarrek. Aurreko etxea.
Txapa gainean ozta. Agirre Amailoak atzera, aspaldiko partez, Julen sartuko da jokoa. Honezke gozture egingo zen. Aimar. Horre pelota Aimarrena, hori beha Aimarrena ezin bizan. Uzi, horre luze datoz. Hori ere, oso ondo, horre guztiek. Josu ondo dabil, Oso ondo. Josu aurreko etxea ja ausar dabil, da daukan guzti ematen, da kontu. Era bat, erantzukizuna hartuta. Bai. Era bat. Agirre Amailoak aukera, atzera. Aldea hemen dago, Julen entzan lanak eta ezin. Ezin Julenek. Hemen ja zazpitik atzera ja kostetetxo pelotie frontizan jartzea. Mutil txikia da, egin gabekoa eta pelota hori eta hor karga handia da nama pilotak. Da, segurazki behuela aurrelari modu nibiliko da, normalien, da gaurkoan, bikotea osatzeko, agian atzean jarriko zioten, da ez dakit, bai, egusten dametik atzetik kosten dakola pelotie frontizen jartzea. Gehiago dira gorriak, 18 eta 13 agintzen ari dira, baina arriskua badu, beraiek ez direlako ondo ari, utxak egiten ari dira, eta oso ondo ari da Josu aurreko etxea. Lan handia gartzen, hausart, eta gehienetan asmatzen, naiz eta hor bi okertxo izan dituen, suerte txarra, bi txapa izan dira. Gainera, ezin deu bera egon aukeratzen ze pelota, datorren pelotara sartzen da, eta ez da erresa, da, bagenekien danak bera momentuz horre indartzen da bera izango zala, bera bazekien lan handi aukala, baina, ondo ari da, nik uste, boleakada batzuk aurreko etxeana, ez indartzuko tendeu, baina atxelari baino, egon eskero prest, zuan minik egingo, eta hortik etorten da mina handia, ez? Boleakada ematen du aurreko etxea, eta orduen Josuk atxeazka datorrenian, justo pelotea ganetik entzen dugu, da ordeko aukera gero aurreko etxeak etantoak amaitzeko, ez? Aldiz, hori konpondu eskero, nik uste ezuan aukerarik izango aurreko etxeak aurrien pelote hartzeako. Sakearen jabe dira berriz ere markinarrak. Agirre Amailoak aterako du. Zabalera hau ere aurreko etxea begira nondik eraman behar izan duen. Atxerazka, Zabalera, eta ez da pelotia ondo sartu eskunda, ez da arresa. 19 eta 13 sakearekin min handi ari da egiten batez ere Zabalera, ateratako hauekin. Asko behartu du, lehen Julen eraman ezinik ibili da, eta orain aurreko etxea ustez atzelariari laguntzera, baina oso zaila zen. Berriz ere 6 tanto, baina... Baina gertu hau, 22. tantoa gertu hau, partidaren ondarrean bai. Hori da, horre pelotan danak Aimarre gertu bidez. Aimarre gatzera. Zortzitik Julenek eutxi. Bila, baina keinu baino ez, keinu edo pasatzen utzi. Agirre Amailoak, ezkerrez aurreko etxeak atzera. Aimar, atzera berriz ere, ondo. Oso ondo. Ondo bengo etxea. Eraman Julenek, aukerakoa du Agirre Amailoak, ez dio ezarrekin pilota horri, aurreko etxeak eraman, bolea indartsua orain, gorputzera etorri zai, baina ondo atera du. Ireki orain, erne ibili da, Zabalera. Julenek intentzio guztiarekin, aurreko etxeaz, botiboleaz. Eutsi Aimarrek, tanto gogorra. Eskura etorri zaio Agirre Amailoari ez du gozatu. Aurreko etxeak bildu. Agirre Amailoa, ez du sartzerik izan aurreko etxeak. Berriz ere Agirre Amailoa, aurreko etxea ezkerre, zeta gora. Ondo. Horria lan handia, askotan pelota horiek buena itera juten zara, baina aurreko etxeak dominatzera benai dugu pelota horretara, dana ematera. Ia agintzen hasten dan, baina noski ez da bat erresa. Gorputz eta harima pilota jon nahian, eta lekutara bota du pilota hori. 20 eta 13 zazpi tantoren aldea orain arteko alderik handiena. Urdinentzat garairi txarrenean. Ia margeni gabe daude eta. Sakea gorri gainera. Agirre Amailoak atera du. Luze, atera ere. Ezker hormatik ondo irten zaio, Julenek eraman. Aimarrek eskatu, eskuinez atzeratu nahirik, begira non dabilen Josu, bosta erdian orain ere, atzelariaren moduko pilota zen hori, eraman, orain ireki eta tanto, indartzu. Pelotia pase gutxo Josuri,
Ze eskerka da ez du asko zabaldu, baina bai indarra eman dio, Indartzu eman dio, eta pelotia ja Agirre Maioari ja gorputzetik atzera pasea. Hortan guztia eman dio, eta pelotia pasea. Pilotaria irentzi du. Bai, hori da. Takateko ederra eman dio. 14-20 eta sakea du Josu Aurrekoetxeak eta lehenaz gainera hil edo bizi jokatu beharra dauka. Aurrena sakearekin asmatu eta alba du errestoaren ondoren errematearen bila. Bai, besterik esteko, ja. Tantoa luzatzen hasten baldin badira, badaki eta aukera gutxiago izango dutela. Boleaz erantzun dio, hortxe du aukerakoa, txokoan tanto, oso ondo Josu. 15-20. Zabalerantza korrika ondo engainatu du eta txokoan utzita. Tanto bikaina egin du Josu Aurrekoetxeak, Lemoako 16 urteko mutilak. 5 tantora. Atera du Josu. Honi Aimarrek erantzungo dio, eskuinez erantzun ere. Aire sartu da. Ezkerra aire luzea izan da, eutsi Agirre Amailoak, orain eskuinez Agirre Amailoa bera. Aurrekoetxea. Ezkerrez moztu. Atzeratu egin nahi du Agirre Amailoak, aurreneko pilotaka du tanto honetan Julen Bengoetxeak. Aimar. Eta txapara. Pelotia gan eroin ben sartu dago. Eta 16-20. Bai, da... Hone gazti diez da bakizu. Orduri jarriko diz, da horbe peloti gane atorri dako, eta... Aurrekoetxea, bueno, ez du dinozuna, Zile eta biziko, horre ikusten da Kriston Martxez da biela ja, eta arek badakia galdutza teukala partidu, ordune dana ematera jungo da, eta ia asmatzen dauen, da kontuz. Partidaren hasieran galtzeko zuena du galtzeko puntua eta puntu garrantzitsua, baina partida galdutzat eman da, mentalki ere hori aldatu egiten da. Askoz belasai, ibiliko da, ointxe danen pelota guztitera sartuko da, arriskatuko deu. Boti boleaz eta behartu, baina eraman Aimarrek, pilota zaila atera du, eta ederra! Bai, moztu indeu ederto eta elegante gainera Zabalera, Bizi azkar jo du pilota hori. Eskuan labantu pelotie, Zabalerako efektu hartu urdeien, da ikusi da botea moneskero nola jundan kontrakantzara, Nola itxi deuen pelotie labantzea eskuan, da ze abiadura gainera, Tanto bigaina. Urtz eta lauko partziala, eta markagailu estutzen, 17-20. Aurrekoetxea sakea. Sake luzea, boleaz erantzun nahi zion, baina ezin, eta 18 ere bai, eta hortxe dituzte Lemoako mutilak. Bai, bertan da, partidua oine, kontuz. Aurrekoetxea guzten da, oine tranquil da biela, guzture, gainera, ikusten da ondo prestatu da, fizikamente ikusten da indartzu heldu dela oingo azkenengo tartu honetara ere, eta ikusko abero inzakean be Agirre Maioa sartuko ala ez berriro. Atera du, Aurrekoetxeak, Aimarrek eraman, moztu Aurrekoetxeak, eutsi Agirre Amailoak, Julen. Hor eskerrak Agirre Maioa libratu duela, oina Aimarre libratzen badeu, bai. Atzera Aimarrek. Untxe markinarra gaukeri berriro, baina akatzik ezin da behin, Pilotaka da ederra, boleaz. Laguntzen oso ondo, horre pelota guztiak atzelari etxibilaki, ikusi aldea. Horri be atzelari etxibilako horre pelota guztiak. Ze pelota aproposa diez atzelari matentzako, bote adultua. Usarte, Agirre Maioa, bikain baino. Ze... Gehien behar zuten behar. Bai, da, kontuz partidue estutute egonda eta ausarte, Oso estu ere. Oso ausarte, Horre sartu da oso ondo eta askotan gaurko partiduan gehien bat ikusi eta Aimarre Bengoetxean alde aukara hori pelotea bizteko moduen zan, Aimarre berriro atxera jotzeko, eta
Ausart eta ondo, nola sartu den da ze ondo amaitu deuen, Eta tantoa bukatzen hasita, norberari emango dion konfiantzarengatik batez ere, baina bestela ere bai, bukatzen hasita hause modurik onena. Non ibili den aurreko etxea. Bai. Bolea zeraman eta eraman. Bai. Zuloa gutzita jakina, orduan. Bai, oso ondo, bai. Edertu, tanto bikaina. Orain, defentsan aurreko etxeak egin duen lana ikaragarria. Lau pilotarien artean. Bera, honena, dudarik ez dago. Zinako eskatu gehiago, daukan guztia eman deu, basekien bera partidu irabazteko gatzeukala, Markinarrak osatzen dabe bikote ona, biek bere esparruan pelotari ona diez, da aurreko etxeak gaur asko guztia eta eukin ditu pare bat akatze duiru, normala, pelota guztietara sartzen egon dalako, eta oso ondo, da Markinarra bikain, batez be hau rematea jakini gainera markaioa esan egon da, esan errezaun sartzea, eta alan dabe Ausart eta edertu, tanto bikaina. Utz eta bosteko partzialarekin bi tantora jarri dira urdinak, sakea gorri orain. Bai, da kontuz, tantu ez badaiten urdine bada tantu, ondino partidu bizi dago, Eraman Julenek, sake luze Agirre Amalloak, sake rematean ez du bukatu, orain Aimarri utzi dio eskerrez atzera. Bikaina eskerka da. Zabaletik korrika, Eraman Julene, nahiko egin du. Baztertu, ez. Ireki Agirre Amalloak, eta behartu egin du gainera aurreko etxea, bildu Lemoakoak, ezkerrez orain aurreko etxea bila, orain berak ireki, Agirre Amalloak eutsi, aurreko etxea, botiboleaz, indartzu, gainera etorri zaio Aimarri eta atera pilota. Aurreko etxea boleaka da indartzua dego, eta horre atxiratxo egon biko daz, egurre ematen dio. Eskuinka da ona, orain. Bai, botiboleaz ere. Eta Eraman hori ere botiboleaz, utzi egin dio, lekuz aldatuta daude, orain aurreko etxea atzean jarrita, eutsi boleaz horri ere, norbere lekura, Zabalera pilota Agirre Amalloak, haze tanto ikusten ari garen, tentsio handia dago. Dejada egin du, iritsi aurreko etxea, iritsi baino gehiago. Monto horreko aukera. Ederra. Zabalera pilota, Agirre Amalloak eutsi, aurreko etxea, hil edo bizi jokatu nahirik, eutsi Agirre Amalloak. Boleaz orain eskatu, hortxe du aukera Aimarrek, atzera. Ez du gainditu, boleaz eutsi, eta bera! Txapara, bai. Lehertuta aurreko etxea tantona, honetan, Lartxu errezgatu du, nik uste aurreko etxea lehertuta zegoen, pare bat pelotazo gehiago eman eskero, baina aurrelari ausarta da jokatzeko era hori da berie, aurrera tanto itira, eta bain txapa jodeu. Partida bukatuta ikusi du. Bai. Eta errepikaldian ederki asko ikusi dugu, ez zintzuela gehiago aurreko etxeak lehertuta zegoen. Pare bat pilotaka da gehiago eman eskero, nahi ikusen, baina bere jokatzeko era hori da, ausarta da, aurrelari peto-petoa, eta ondo bota de, baina txapara junako. Gehiago ondu behar zuen pilota hori, baina zuloa ikusi du, argi ikusi ditu gauzak, eta tartea hor dago, emeretzi ja Lemoarrak, ontxe arnaz hartu eskero horreko etxeak, kontuz orain dino partidu bizi dago, 23 aurretik izan dira, pentsa, Agirre Amallo eta Ibarloza, zazpitantoren aldea, itxurarik ere zuen une horretan norgehiagokak, askoz ere gehiago izaten ari ziren Markinarrak, baina lehenaz gainera, aurreko etxea sartu da jokoan, berak hartu du erantzukizuna, lehendik ere ari zen, baina hortik aurrera hor, egia da, Markinarrek ere opari bat edo beste egin dutela, baina partida estutu egin dute, eta 19 eta 21 eta azken zatian partida duen joera ikusita, puntua idean dago oraindik. Bai, hori da, Juana, ondino airean dago, eta Markinarrak, partidu basekin gehiago izin direz partidu zuan bikote modun, da oinbe estua egon bibiliko diez, badakite tantu bakarrea dau, eta horreko etxe aldiz, horra jungo da oinbe. Sake eta sake bueltara, ia lortzen dauen 20. tanto egitea. Sake luzea, ezkerrez, Aimarrek Eraman, botez jarri da aurreko etxea. Ondo baztertut, Eta tanto! Horre pelotak, gustora eta konfiantza oso zabizenien, ez dira zain txarra, baina
partidu hauetan, abiedura emon eskero eta baztertu eskero kontuz. Ez da erreza pelotia ondo sartzi eskuen, da oina ere, ez deus hartu ondo eta jeuzilako, ez? Da 20. tantua Lemoarra. 20-21 ez ustekoa, gero eta hurbilago dugu emanaldiaren hasieran. Carmelo berak esan digu, partida honek Markinarren aldeko joera zuela, baina ez ustekoa batez ere 20-13 horretan ez genuelako hau espero, baina hor daude. Atera du Aurrekoetxeak. Aimarrek eraman Aurrekoetxea. Ezin dute utzik egin Urdinek, horixe dute, euren kontra. Denean asmatu behar orain. Tantoa gogortu nahiko dute gorriek. Aurrekoetxea goina pelota guztietara jongo da. Agirre Amalloa. Aurrekoetxeak. Horrek Aimarren adia, ez pelota horiek. Aimarrek eskatu, eta gora! Aurrekoetxea para, eta 20 bana. 20 bana, nola aldatu den hau. Eta orain dena alde Urdinek. Sakea eurek. Askoz ere urduriago behar dute gorriek orain, partida irabazita ikusi baitute. Bai, da sake Urdin, gainera, eta Aurrekoetxeak ez sake luzingo dut, eta Aimarrek nahi eta pelotari bikaina da, ean baina pelotia pisu edeko. Da peloti ez bazo ondo sartzean, da hemen efronti ez aurrun dau, eta kontuz. Oina bai hil eta biziko, eta, bueno, oina nik uste Aurrekoetxea sake edeko, eta bentsat bera edeko tantuntan bentakia, ez? Azken sakea, atera du Aurrekoetxea, bolea, zeraman, Agirre Amalloa, Aurrekoetxea, arriskutsua zen ba. Eskuinez Aimar, gainera sartu zaio eraman hori ere. Aurrekoetxea, moztu, ezkerrez Aimar. Ondo atera du pilota, berriz ere Aurrekoetxea, laut erditik. Agirre Amalloa, pilota atzeratu nahirik ezker hormari mila, Julenen lehen da biziko pilotaka da. Txedugu Aimarrek. Eta orain Aimar agintzen hasteko moduan. Badu airean, Josu. Josuren boleaka da, Agirre Amalloak ezkerrez nolabait atera, zabaletik, boti boleaz, Aurrekoetxea ezkerrez, barruan da hori, Julen, ezker horma askorekin, Aimar, moztu, ederki moztu du, Aurrekoetxeak eraman Agirre Amalloa, pilota ireki, eta sotamanoz oso ondo Aurrekoetxea, Aimar, haze tantoa partida bukatzeko, boti boleaz Aurrekoetxea, Aimar, lautik, berriz ere dejada eta tanto, hau da, partida bukatzea. Ikaragarri izan da nola ikusi duen zulu, klaro. Aurrekoetxeak lautik atzera egon da denbora guztia laguntzen da. Nola usartu den da ze ondo gota dagoen, Pentsa, 20 bana, 15 urte, partidu aurretik okinda be, 33 eurek egon bizien urdurien, da nola ikusi duen zulua, da bota, eta bai, aparte izin da tanta, bai. Zer nolako erantzukizuna hartu duen, zuk esan duzu, 15 urterekin, begira, begira nola bukatu duen. Bai, da Aurrekoetxea aurrean, ez pentsa edonor, Pelotari askarra, bikaina, jakini gaur lauterdi bosgarren kuadrortan egon dala, baina botain behar da, Partida bikaina ikusi dugu, aurtengo final hau hasteko. Partida bikaina eta bukaera zoragarri izan. Jakinik final bat izan dela, baina polita egon da final bat izateko, jakinik hor urduritasuna dagoela. Julen Bengoetxea bere lan hain deu, berandeko mailarako daukan guztia eman deu, lan hain deu, Aurrekoetxea behondo. Markinarrak gaur baino gehiago jogatzi badakite, gaur baino gehitxua, baina bueno, final bat ez da egunero joatzen, da behitu ze bukaera, Bukaera, azkenengo tantoan ikuste bikainak izan dira, bai Lemoarrak eta bai Markinarrak azkenengo tantoa bigarren partea, bueno, politiago izan da. Aurreneko puntua beraz Markinak, ondoren juvenil mailako partida izango dugu, gaurko bigarrena Markinak irabazten baldin badu, txapeldun izango da, baina ez dezagun, ez aurreratu, oraintxe arte.